Bai. Egunon guztiei, hasiko gara gure parte hartzaileak aurkezten. Eskerretik hasita daukagu Mikel Aranburu, Mikel Aranburu bidera zerbitzuak eta Euskal Herriko plaza ekimeneko ardurrenetaiko bada, eta marketing eta salmenta buru bezala ere lan egin du beste enpresa batzuetan, Dulces Reineta edo Disalux bezala. Mikelek enpresa eta ekonomia zientziak zein marketing ikasi du Deustuko Unibertsitatean. Gero daukagu irurikener nolatan.com e-commerce sareko sortzailea eta arduraduna da, eta laber marketing arduraduna da San Franciscoko Ludei enpresan, enpresa honek kudeatzen du sakelako telefonotarako joko plataforma, eta Bilboko Ideateka enpresan ere marketing arduradun bezala ibiltzen da. Ostalia ostatze zerbitzu enpresan ere marketing arduraduna izan da, eta irurik publizitatea eta harreman publikoak ikasi du Euskal Herriko Unibertsitatean. Bestetik, Arkaitz Txukuntza, Euskadi Irratikoa Bildua Irratzeoko kolaboratzailea da, Txalaka Kultura Elkarteko kidea eta sortzailetarikoa da, eta informatika irakaslea da. Gainera, Euskontu proiektuaren sortzailea da, Euskontu, ez baduzu ezagutzen, Euskarazko deskontu kolektiborako aplikazioa da, eta Arkaitz Sistema Informatiko eta Administrazioan goi mailako teknikaria da. Eta eskuman, Gari Arolaza, Kodesintas enpresako sortzailetarikoa da, eta bertan proiektu buru bezala dabil, SEO, internet bilatzailetarako optimizazio lanetan ere badabil, Krisale txirrindularitza denda virtualean, eta era berean, Taxania Service geokokapena enpresako CEO izan da. Gari industria ingenieria da, Mondragon Unibertsitatean ikasia. Bueno, pizka mamiarekin hasiko gara bi galdera teknikoekin, eta gero ja jarraituko dugu galdera praktikoago batzuekin. Hasiko gara eskerretik ere bai, online denda bat implementatzeko orduan, zeren alde egiten duzu edo, zeren uste duzue hobe dela implementatzek? Neurrerako irtenbide bat, ala e-commerce plataforma batean oinarrituta garatzea, eta zeintzuk dira aukera bakoitzaren abantailak edo desabantailak. Mikel? Bueno, ez dakit, galdera horrek nik uste erantzun zuzena ez daukala. Pixat begiratu berdala denda bakoitzaren egoera, izaera, zer produktuari gehan saltzen, ze baliabe ditugun, baliabideak nik uste ezinbestekoak diala, galdera hori erantzuteko. Ni azten naizen pertsona bat baldima naiz eta denda bat montatu nahi badet, dudik gabe joko nuke plataforma batera. Zergatik, inbertsio asko txikiago eskatze duelako, gaur egun badaudelako plataforma bat baino gehiago, aukera desente onak daudelako, plataforma horiek gainea oso kompletoak dira, denda batek duen exigentzi maila guztiai erantzuten dio, eta azten nahi baldima naiz, ni hortikan joko nuke. Beste kontu bada, baldima naiz marka bat ja ezaguna, baliabide asko ditu dana, nolabait denda nahiko segurua dana, badaki dana produktori salduko dala, izaera berezia baldin baduka denda horrek baita, neurrirako apustu bat egin daiteke. Baina, hola, pixka labur esaten, nik hasiera batean behintzat plataforma bate joko nioke. Abantaila, batez ere inbertsioa. Inbertsioa txikia dalako. Horrek ez du esan nahi, plataforma bat hartze dezunean denda eginda da honik. Horrek behar du egituratzea, diseinu bat ematea, nolabait modulo zehatz batzuk zehaztea plataforma hortarako, eta badauka sakontasun maila bat eman bertzaio plataforma horri baita. Baina, hasiera batean pixkat abantaila hori dauka. Bestearen abantaila, zure neurrira indako denda bat, zuk behar dituzun eskaera guztiei erantzungo dio, baina inbertsio aldetik askoz kostoso da, eta mantentze aldetik baita. Zergatik, beti hasiera batean denda bat sortze dezunean, bidean sortze zaizkitzu aukera desente, nolabait denda hori berregokitzea eskatzen dutenak. Eta denda hori berregokitzeko, neurrira indezun denda batean komplikatu da, aurrekontua garestiagoa dira, beti zaude tekniko zehatz batzun menpe, denda indizun teknikoen menpe eta barrez. Orduan, pixkat labur erantzuteko nik plataforma baten alde ingo nuke, zera batean.
Zugiruri? Ni guztiz ados nago, norrirako irten bidea normalean askoz garestiagoa izaten da, eta baita askoz luzeago garatzen, ez? Eta, internet bidezko gainera edozein negozioetan gertatzen den bezala, gauzak asko aldatzen dira hasten garenetik, gero gure buruan dugun ideia horretatik, azkenean, merkatuak eskatzen digunaren arabera eta nola asko moldatu behar dugu, eta neurrirako irtenbide baten apostua egiten badugu, aldez aurretik oso argi izan behar dugu eta oso landuta zer nolako denda nahi dugun edo zer nolako e-commerce proiektua nahi dugun, ez? Gainera, ekonomikoki noski, asko zobea da plataformaren bat erabiltzea, baina baita ere plataforma hauek oso denbora gutxian denda bat guztiz funtzionatzen izan dezakegula, ez? Produktuak sartu, pare bat modulo instalatu eta oso, kasu batzuetan teknikaririk gabe eta ere posible dela, oso denbora gutxian merkatuan egongo gara, produktu askorekin, eta orduan gure eredua, modeloa eta merkatua probatu dezakegu eta aurrerago batek daki bestelako ereduren baten alde egiteko. Hemendik eskuman Arkaitz? Guztiz ados. Nik uste dut ekintzaileentzat, eta geroz eta gehiago gara ez, ekintzaileak, eta proiektu bat egiten dugunean ekonomikoki ez ditugu baliabideak hasiera batean. Ez da, orduan garrantzitsua da, adibidez, e-commerce plataforma batek eskaintzen digun erraztasuna alde horretatik. Ez da, gastu ekonomikoki txikia, gero baita ere kudeaketa erraza, produktuak igotzeko orduan eta eskaera kudeatzeko orduan oso erraza da, esan genezake, eta baita ere azkarragoa muntaia, ez da? Hau da, plataforma probatzeko esan den bezala, erraza da, azkarra da, eta behintzat hasiera batean probatzeko ona izan daitekeena. Bai esan daiteke, neurrira egindako plataforma batean edo denda batean, euki genezakeen alderik onena izango litzatekeela diseinua, ez da? Hau da, diseinu aldetikan guk nahi dugun zerbait egin dezakegu, askoz ere neurrira gora, baina bestalde hasteko agian plataforma batera joko nuke dudarik gabe. Eta hortik gari? Nik pixkat bultzatu nuke norberan plataforma garatzeko zera aukera hori ez. Iritzu zait, normalian e-commerce bat azten denak ez daukala ere behar izugarririk. Ez daukala kriston, denok ezagutza ditugu Magento bezalako tresnak, eta ez dauka horrelako beharrik azten den batek ez. Eta oso aukera interesgarria ditzu zait oso plataforma simple bat sortzia, hasiera batean, e-commerce batean, ze horrek ematen dizu, sinpletasun horrek ematen dizu agilidade handia gero garatzeko. Garbi dagona da, ezin dela plantea horrelako e-commerce proiektu bat, proiektu itxi bezala. Hau da, ezin dugu pentsatu, bai, egin digute webune hau, atera gara kalera, hasi gara saltzen eta bukatu da proiektua. Hau da, aurreikusi behar dugu, personalizatutako plataforma batek garapen jarrai bat eduki beharko duela, askotan, ez? Askotan, trotzaizkigu askotan ekintzaile txiki batzuk webunea egin edutela edo e-commerce plataforma bat, eta askotan gu gomendatzen diguna da, ikusita, ez dela kapazidade ekonomiko handi daukan enpresa bat, askotan gomendatzen diguna da, mesedez, bilatu zure talderako, zure lan talderako, programatzaile bat, informatikari bat, norbait zuen lantandean implikatuko dena, eta zuen aplikazioa zehatza garatzen lagunduko dizuena. Kanpotik kontratatu beharrean, kanpotik kontratatuta behar bada oso garestia aterako zaila, ez? Hala ere, nik beste puntara junda, iruditzen zait ere, e-commercearen inguruan nahiko ikuspegi zabala eduki beharko genukela. Eta adibide bat jarriko dut. Nik ordenagailuak azkenengo denboran erosten ditugu, enpresatik erosten ditugu, gure herriko ibarko denda bat erosten dizkiogu, ez? Ibili ginen enpresa handiekin erosketak egiten, eta hola, baina enpresa handiekin azkenean personalizazio aukera gutxi zeuden. Eta nahi gendunean, nahi dut, holako makina hau, izaguarri hauekin, pantalla honekin, eta oso zaila zen, del batekin hori aurkitzea, ez?
Nik Eibarko enpresa horri emailez egiten dizkiot eskaerak. Oda, nire eskuten denda horretara. Denda horretako komertziala ez da etortzen gure gana. Are gehiago, eurok nahi zuten guara jutea hartzera, eta azkenen lortu dugu eurok erosten dugunean, ez dugu asko gehiagi erosten, baina erosten dugunean, makina berriak ero, bereiek ekartzea. Oda, nire ustez hori ere e-commerce bada. E-mailez saltzen ari da enpresa hori. Hori kasu bat, beste kasu bat izan daiteken asko gustatzen zaidana, da gure berriz jarriko oso edil lokal bat, ez? Denda txiki bat, ez daukate e-commerceik, ez daukate blogik, ez daukate zerrez, Facebooka bakarri daukate, eta Facebookean egunero jartzen dituzte, ekarri dituzten arropa berriak, ze preziotan dauzkaten, likidazioa daukatenean, eta sartzen bazara horri horretara ikusiko zu nola ze mugimendu dagoen jendeak esaten diola eta reserva egiten diola komentarioan, Facebookeko komentarioetan. Da nik esaten dut, hori ere bada e-commercea. Eta denda horretako horiek jakin dute tresna oso eskura daukagun, deno daukagun tresna bat oso ondo erabiltzen, salmenta hori egin ala izateko. Eta benetan, benetako erosketa dira, ez da, bueno, igual pasako naiz, eta jendeak erosten ditu. Ba, interesgarri iruditzen zait, esan duzunetik, alde batetik agian neurrirako garapenak ematen dio simplifikatu zena, esan duzuna, baina erraztasuna ere bai, ezta? Kudeatzailearen partetik errazagoa izaten da, neurrirako plataforma bat kudeatzea, agian jada eginda dagoen e-commerce oso bat daukan aniztasunarekin eta kudeatzea. Eta bestetik, egia da, askotan komertzio elektronikoa hasten da oso denda simple batekin, inkluso webgune batean produktuak online dauzkana, eta bertatik eskaerak emailez egiteko aukera garapen gehiagorik gabe. Eta orduan oso garapen merkeekin edo kakotxen artean, hasi alda komertzio elektroniko bat montatzen. Barkatu, Gariren adibideekin pizka jarraitzeko beste egia da ikuspegia ireki behar dugula, ez? Komertzio elektronikoa ez da bakarrik denda online bat hor ezagutzen dugun moduan, ez? Eta beste adibide bat bururatorri zait blogari bat, neska bat, moda blogari bat zen, eta jarraitzaile pila batekin, eta halako batean bururatu zitzaion haren arropak edo, bigarren esku edo, saltzea, eta bakarrik jarri zuen bere Blogspot blogean PayPal botoitxo bat, eta hor, ez dakit zenbat, milaka euro saldu zituen, ez da? Hori ere da e-commerce, ez da, ez PrestaShop, ez WordPress ez zer, baizik eta Blogspotean botoitxo bat ipintza ez, Gariren ari horretan, uste dut kontuan izateko beste modelo bat ere dela, bai. Markatuta igual, izorratuko duza guztia, baina. Hasi geha dendatik, baina ni iruditzen zait hori pixkat dela telatutik aztea. E-commerce batek izan behar ditu, niretzat e-commerce bada denda fiziko bat, horretik aiga jartzen adibideak, azkenean dendak dianak, teknologia berrien bitartez nolabait beste modu batera gerturatzea geana bezeroaren gana, baina azkenean dendak dira. Orduan, denda fiziko bat sortzerakoan 3 bat aldazkau kontutan. Produktua, zer saltze dugu? Ezinbestekoa. Salduko deuna erakargarria da edo ez. Ez bada erakargarria, ez e-commerce eta ez denda fizikoak ez du salduko. Osea, produktua, ezinbestekoa. 2, denda horren marketinga. Alegia, nun da okokatuta, nola nuningo jot publizidadea, ze mezu zabalduko bezeroak ezagutzeko. 3, lokala bera. Eta hori da denda, hortik haziga, ez? Lokala bera. Lokala, polita, ondila, txikia, garbila, estante honekin, diseinu honekin, lokala bera. Baina lokalan aurretik daude beste 2 atal, eta bada produktua, eta produktu hori saldu daiteke Blogspotetik, hemen ere solaskideak esan duen bezala, edo saldu daiteke beste 1000 modutara. Baina produktua ez bada erakargarria, ez bada dauka prezio erakargarri bat, ez du salduko, ez plataforma honenean, ez denda honenean, eta ez da sustapen honenakin ere. Ordan produktua, sustapena eta lokala bera, denda. Piskatori komentatzen da nik uste. Aipatu duzu, Mikel, lokala, uste duzu beharrezkoa dela denda fisiko bat egotea atzetik edo hasi alda saltzen denda fisiko barik, inkluso estok gabe zuzenean handizkaritik,
online dendak, zuzenean handizkaritik saltzen dituztenak, derrigorrezkoa da gaur egun lokal bat izatea, online denda bat izateko, ala nahikoa izango litzateke, astea ideia bat euki, produktu hon bat euki, itxarmenak lortu eta handizkaritik zuzenean zure online dendan saltzen astea. Nola ikusten duzu? Bai, du dira. Osea, nik ikustetena da, gaur egun produktu on bat edo, zuk uste madezu, produktu erakargarri bat daukazula, nik alderantzizko bideen nuke, ez? Lehen beti denda fiziko bat sortzen gendun, jartzen gendun, hor zain geunden, aber bezera bat atozten, publizitatea ingo gendun edo ez, baina gaur egun alderantziz da. Oso inbertsio txiki batekin, daukazu froga moduan jartzia, plataforma merke batekin, o denda simple batekin, zure bazkidea programatzailea baldin bada modu errez batean egin dezake denda txiki bat, eta frogatu benetan produktu hori saltzean edo ez. Eta alderantzizko bidea. Produktu horrek kriston arrakasta hartzen bau, zergatik ez ditugu punto fiziko batzu jarriko, denda egiteko, baina alderantziz. Aurrena e-commerce baten bitartez, jarri merkatuan, merkatu zabal batean, hori saldu daiteken edo ez. Eta modu merkeak eta erresa daude hori egiteko. Nik hori bai, eta gaina hola ingo nuke. Osea, denda fizikori gabe hasiko nitzake. Beraz, iaia praktikoki hasiko ginateke merkatu ikerketa egiten, ez da, gaur egun online denda batekin. Bai, hori da. Bai, zalantzarik gabe, lehen hasteko modurik errazena da, ez? Zuzenean handizkariak amaierako bezeroari zuzenean bidaltzea dropshipping delako modelo horretan, ez? Baina, galiziarrek esaten duten bezala, depende, nik esango nuke, depende, ez? Nik, hasteko eta merkatua testatzeko eta bai, oso modu egokia da eta, oso inbertsio gutxi behar dugu, eta barez, baina gero ja poliki-poliki mugimendu asko baldin baduzu, estoka landu beharko dugu, ez? Eta uste dut, estoka kudeatzearena online denda txiki baten arazori handienetarikoa izan daitekela, ez? Bi edo hiru handizkari baldin baditugu eta bezero batek bi edo hiru horien produktu bana erosten badigu, orduan zer egiten dugu, ez? Orduan eskatu behar diogu berari, guk guztia hartu, bezeroari bidali eta orduan hor hasten dira arazoak, ez? Orduan hasteko bai, merkatua testatzeko, produktua testatzeko bai, baina gero nik gomendatuko nuke estokaren kontu hau oso ondo aztertzea eta oso prestatuta izatea, handitzen garenean nola egingo dugun, hori oso lotuta izateko. Arazoak etor baitaitezke alde horretatik. Zuen iritzia, Arkaitz. Nik aipatu nahiko nuke lehenbizi, ari garela demora guztien produktuak eta baita ere zerbitzuak ere saldu daitezkela internetetik eta e-commerce berez hori ere badela, ez da? Orduan, estokaren asuntoa alde horretatik zerbitzuekin ez ditzatekela hor egongo, ez da? Eta batzutan enpresek ez dutela horrela ikusten e-commerce, ez? Hau da, ikuste dute denda produktuen denda bat bezala eta nire ustez irekitzen dela, ez? Irekitzen dela ikuspuntua. Orduan, garrantzitsua da ikustea zerbitzuak saldu daitezkela eta, azken finean eskaparate bat egiten dela zerbitzuena. Eta bestalde, aipatu duten beste guztia, dekin ados nago, ez? Estokarekin hasieran probatzeko garrantzitsua dela. Saldu daitezke zerbitzuak eta saldu daitezke ere produktu digitalak. Nola baita esateko ukigarriak ez direnak, argazkiak, liburu elektronikoak. Bai, eta baita ere baleak edo kupoiak izango liratekenak, gero enpresara propio edo lokalera propio juteko eta bar. Bai, eta gero baita ere aipatu dezuna online eta fisikoa eukitzea dendarena, nik uste baita ere hori ikusi behar dugula eroslearen puntuan konfiantza bat ematen duela, ez da, erosteko puntuan baldin badakizu badagoela helbide bat, badagoela leku fisiko bat, bagian gero konparatzeko edo bertara juteko konfiantza bat ematen duela. Zuritzia gari? Nik burura etortzen zait Mark Andresen da Netscape sortu zuen persona. Mark Andreseneko indela urte gutxi, indela pare bat 3 urte idatzi zuen artikulu bat, eta han esate zuen nola bere ustez, epe ertain luzeara, dendak, gaur ezagutzen ditugun bezalako, denda fizikoak desagertuko zirela. Bere planteamentua da, igiezinen, lokalen eta almazenen kostuak, diala handikap oso handia,
e-commerce baten kontra alderatzen badugu, ez? Hau da, lokal bat eukitzia, lokal bat irikita eukitzia persona batzuekin, almazen batekin, gainera stok batekin, eta hori dela kosto oso gehigarri bat, eta azkenean kompetentziara juten garenean, interneteko denda batek produktuak zuzenean fabrikatik bidaltzen dituena, horren kontra oso borrukatzea oso zaila eukiko dutela. Nik hori ikuspegi hori beti saiatzen ez buruan eukitzen, ez? Ez dakit egia izango dana, ez da egia izango, baina badauka arrazoi parte handi bat, Mark Andresenek honekin. Aldiz, uste dut, e-commerce bat azten danean, oso garrantzitsua da e-commercean lanian dagoen personak prozesu guztia ondo kontrolatzea. Ez bakarrik kalitateko zerbitzu bat emateko eta benetan diferentzia hor lortzeko, hau da, zerbitzu hori ematen dut, Zarak baino zerbitzu hori ematen dut, zerbitzu pertsonalizatua, ez dakit, beste balio erantxiri batekin, ez bakarrik hori, baizik eta ezagutza aldetik. Haura, jakiteko lehenengo erosi den persona hau nor da, nun aurkitu nau, zergatik erosi nau, gustora geratu da, ez zaio niri paketea gustatu, ez zaio gustatu nola entregatu dugun. Hau da, informazio guzti hori, proiektu berri bat azten ari garenean, oso garrantzitsua da. Eta interneteko merkataritzak abantaila asko ditu, baina beste abantaila asko da ere, beste desabantaila batzu dira, distantzia hartzen dugula erabiltzailearekiko. Hau da, bai, oso gertu gaude, Kaliforniako batekin oin txateatu dezakegu, baina agian gure herriko persona batekin, beste kasu batean, berakin konversazio batekiko nuke, dendan, eta persona hori ez dator nire dendara. Persona horrek eskari bat indu internetez, eskari hotz bat egin du, bidali diot produktua, eta ez dakit ez dut ikusi ze aurpegi jarri duen, berak nik produktu entregatu dudanean. Ordan, informazio guzti hori jasotzea oso garrantzitsua da. Eta horregatik irutzen zait, hasiera batean, estoka, euki beharko litzatekela, eta estokakin hasi lanean, ez bakarrik estoka, agian entrega gerein behar ditugu gertua badira, persona hori ezagutu behar dugu, produktu entregatu, jakin zegertzatzen den, hori informazio hori oso baliosua da proiektu horri bat azten denean. Gero etorkizunera, produktuak zabaldu ala, kataloga zabaldu ala, ziurrenez, bidea izan beharko da, Mark Andresenek emandakoa, ez da? Estokak kendu behar dugu, lokala gutxitu behar dugu, kostu horiek gero eta gehiago jaisten joan beharko dugulako. Aipatu duzu gari distantziak, paketen entregatzea, ikusten duzue gaur egungo garraio zerbitzuak eta mezularitza zerbitzuak gaurkotuta daudela, dogokituta daudela online edo e-commercerako, edo izan duzu arazorik, edo gauza gehiago egin beharko lituzkela, gauza berriak asmatu egokitzeko, hala ikusten duzu. Nik uste dut hor kompetentzia handia doala, garraio enpresen artean, eta gai hau oso landuta daukatela. Eta uste dut oso zerbitzu onak daudela. Horrek ez du kentzen, kasuan, garraiotzaile bat, ez dakit, paketean entrega egin behar duenak, beti dago persona, ez dakit, beti daude persona desberdina, pero azkenean persona baten eskutan jartzen dugu, ezagutzen ez dugun persona baten eskutan, ez? Guk gure produktua bialtzen dugu zeur, MRU, ez dakit zeren bidez, eta entrega egin duen persona, ez dakigu idearik ere noin izango den, ez? Eta pentsau dezagun, persona horrek egingo duela, kate guztian, kontakto fisiko bakarra persona horrek egingo duela, ez? Eta askotan, profesional onak dira, zuek jasoko dituzue paketeak ere zuen etxean, eta askotan jasotzen duzuen etortzen den persona oso profesionala, eta estatutan ez da bat ere profesionala. Hortan, horrek salbuespen horrek enduta, nik uste dut oso ondo prestatuta daudela garraio agentziak eta beren artean dagoen kompetentziakin horrek ondo funtzionatzen duela edo etorkizunean hobetzen joango dela nahiko ondo, ez? Erkaitz? Bai, gure esperientziatik azken finean guk batez ere hori zerbitzuak edo kupoiak saltzen direnez euskontun, azken finean hori ekiditzen dezu, ez? Hau da, ez dago bidalketa bat, eta edo bidalketa egoten baldin bada, beste enpresarena da, ez? Orduan hori ekidin dugu orain arte, baina bai produktu kulturalekin hasi garanean adibidez, eta produktuak bidali behar direnean,
bai ikusi dugula, badaudela enpresa, bidalketa enpresak, geroz eta gehiago adaptatzen ari direnak e-commercera eta horretarako egokitzen ari direnak. Eta bai ikusten dut evoluzioa dagoela eta berak esan duen bezala, kompetentzia bat dagoela, eta hori azken finean hona da, ezta. Bestalde baita ere aipatu, hori da, badagoela hor pertsona bat gertutasun horretan galtzen dena, ez da, badago beste enpresa bat sartzen dela hor bidean saltzailea eta eroslearen artean, eta batzutan agian horrek arazoak ekarratitzazke baita ere. Zuen esperientziaren arabera, Iruri? Bai, gainera hau oso lotuta dago agian estoka izan edo ez izan horrekin, ez? Handizkariak zuzenean bidaltzen badio orduan askoz urrutiago egongo gara gure bezerotik, ez? Nik uste dut, asko garatu dira gauzak, baina oraindik ez gaude prest lehiakorrak izateko. Nik uste dut gauzak, hobeki iristen zaizkidala etxera, estatu batuetan edo Alemanian zerbait erosten badut, estatu mailan zeo zer erosten badut baino ez. Eta hori kezkagarria da. Normalean gainera oso garesti, askotan berandu edo, eta orduan nik uste dut internet bidez norbaitek zerbait erosten duenean lehen nahi dut. Batez ere sektore batzuetan, elikagaietan, eta beste batzuetan ez hainbeste. Eta hor uste dut, agian, obsesio gehiagi dagoela online den aldetik, bizkorrenak izan nahi dugu, ez? 24 ordutan zure etxean, eta hor, arazorik larriena da, ez badugu hori ondo egiten. Esaten badiogu bezeroari 24 orduan izango duzula, eta azkenean ez 24, ez 2 egun, ez 3 egun, orduan haserretu egingo da, ez? Orduan bilatu behar duguna da, denda online moduan, oreka, ez? Bai, bizkorrak izan behar gara, baina errealistak ere bai, ez? Orduan, uste dut, guk hasieran galdera asko iristen zitzaizkigun, Aizu, nunda nire paketea, noiz iritsiko zait, ez dakiz zer, eta orduan guk egin duguna da, proaktiboago bilakatu gara, eta informazioa puntualki ematen dugu ez. Eta orduan, naiz eta agian ez gara bizkorrenak, baina bezeroa posik dago, une oro badakilako non dagoen bere paketea ez. Baina garraio aldetik, ni benetan uste dut, oraindik bide luzea dugula aurretik. Gu hasi ginenean, ez zeur, ez emerrubek, ez inork, ez zuen e-commerce inguruan tarifa berezirik, ez ezer, eta orain poliki badoaz, baina uste dute bide luzea dugula aurretik. Osondo. Mikel, zuk asko daukazu esateko hemen. Bueno, garraioa egia da, beste gauza guztia bezala evoluzionatzen nahi dela eta asko dela hobetzen, hori egia da. Alare egia da, garraioa dela e-commercean, segun eta zerbitzuak baldin eta ez baitu zuzaltzen. Produkto fizikoa bat da zure salmenta produktua, esan genezake, klabea dela. Garraioa da, saskiraino iritsi eta gero, klik egiterakoan arrazoia handiena jendea atzera botatzeko. Batetik oso garestia delako, oso garestia da garraioa. Margen txikiko produktu batean, garraioak ia margen guztia eramate izu. Oso garestia da. Azkar nahi baldin badeu, are eta garestiagoa. Bestalde, bai hobetu da batez ere, lehen komentatu deun gaiean, alegia, badaude garraiolariak non instalatu dezakezu bere modulo bat plataforma batean, PrestaShop, Magento edo zein plataforma batean, eta badakizu une oro zure produktuan non daukazun. Eta holako gauzetan, aurrerapen handia daude, baina produktu puskatuak, hauziak, desagertuak eta bar, da kriston buru hauztea, eta da e-commercearen nik uste arantza, norbaitek idea hon bat balima duka garraio enpresa hon bat montatzeko e-commerce-entzat, gu igual aurreneko bezeroak izango inake. Bai.
Hor zegoen ere Amazonek bazuen hor buduan, ez dakit aurrera eraman duen, bere garraio enpresa propia sortzeko, ez? Suposatzen dut, honelako arazo asko aurkitzen zituela, eta esaten zuen, nik sekulako zerbitzua ematen dut, eta justo ingelesez esaten den moduan, azken 1000 horretan ez dut kontrolik, ez? Eta gainera gauzak ez dira ondo ateratzen, ez? Orduan, uste dut, Amazon bezalako batek honelako planteamendua baldin badu, uste dut, horren inguruan asko pentsatu behar dugula. Amazonek aratago joan zen ondino, eta droidak eta erabili nahi zituen bere mesularitza. Eta orain, denda fizikoak ere irekitzen hasi da, ez? Orduan, uste dut mugimendu polita izango dugula hemendik aurrera, datozen urteotan. Garraioa gainera komplikatzen da, arazoak biderkatzen dira, produktuen arabera. Adibidez, elikagaiak badira, zailagoa da garraiatzea. Produktu hotza, adibidez. Hotzak arazo asko matitu. Edo izoztuak, eta are gehiago baita ere, adibidez, estok barik lan egin ezkero, hornitzaile ezberdinetatik eraban behar badizkiozu erosleari, azkenean, estok ezberdinetara, leku ezberdinetako estoketara joan beharko litzateke, biltegietara, eta horrek biderkatzen ditu sort daitezken arazoak. Bai, adibidez, gure kasu konkretuan, erosketa asko dira unitate desberdinak, osea, hornitzaile desberdinenak. Orduan, edo badituzu estokagia gordeta biltegian saski hori betetzeko, edo junbertzea hornitzaile bakoitzana horrek daukan kostoarekin ekarri saskia bete eta bidali. Osea, kasi produktuaren margen guztia garraioak eramaten du. Osea, hori komplikatua da. Erresagoa da, zerbitzuan kasuan ez da barazorik, baina erresagoa da, zure salmenta baldin bada unitate konkretu batena. Hor planteatu zaitezke, zuzenean garraiolariak hornitzailean jaso eta etxera entregatzea, edo zuk biltegi egon bat izatea produktu horrena. Baina saskia hornitzaile desberdinena danean, asko komplikatzea, benetan. Eta ordainketa sistemei dagokionez, gai praktikoekin jarraitzeko, zer aholkatzen diozue bezeroi, dozentxuk erabiltzen dituzuen zuek hor daukagu PayPal, txartelaren bidezko pasabideak, American Express, transferentziak, ordainagiriak, jasotzean ordaindu, zeintzuk dira bakoitzaren anistasun horretan, bezero bat edo saltzaile batek aukeratu behar duenean, zer gomendatzen diozue dozentxuk erabiltzen dituzuen zuek? Hori lehenengo definizioa izaten da, ze herrialdetara saldu behar dugun, ez? Herrialde batzuetan ordainketa modu batzuk dira erabilienak, beste batzuetan ez, eta horren arabera. Dana den, azkenean aukerak nik uste dut nahiko itxia daudela, daude aukera oso jakin batzuk eta horiek erabili besterik ez dago, ez? Kreditu txartelan izaten da normalian errazena implementatzeko eta martxan jartzeko, abantaila dira erraztasun aldetik eta desabantaila aldetik, kobratzezki uzten komisioak, ez? Baina implementatzeko asko errazagoa dena behidez PayPal batekin, PayPal batekin oraindik komisio altuagoa dira, baina, azteko izan daiteke tresna egoki bat, ez? Hasieran ez duzu pentsauko lehenengo gunean enpresa amortizako duzunik, enpresan irabaziak aterako dituzunik, ez? Orduan, hasi zaitezke PayPal simple batekin eta hortik funtzionatu, ez? Noski, idealena izango litzake denok transferentziak egitea. Kostua bezeroak eramaten du, berak ordaintzen du transferentzia horren kostua, baina, uste dut ez dela planteable erabiltzen dugu, eta askotan jartzen dugu transferentziako aukera hori, egun bat beranduago, normalian bi egun berandua jasotzen izu abizua, beste proaktibitate bat eskatzen du erabiltzailean aldetik, hau da erosleak intentzioak joan behar du, baina, pixkat hoiekin, aukera hoiekin, jokatzea da azkenean soluzio honena, ez? Kombinazio bat. Bai, hori da, nik uste aztertu behar den gai bat dela beti denda bat ireki aurretik, eta, nik adibidez apostu egingo nuke PayPalekin,
Bueno, gure kasuan kredito txartela eta PayPal aukeratu genuen. Bueno, kredito txartela azken finean, gaur egun agian interneten gehien erabiltzen delako, baina PayPalekin azkartasun bat ematen duelako, ezta? Eta agian ikusi dugu interneten askotan azkartasun hori bilatzen dugula, ezta? Oda, ikusten dugu botoi bat klikatzen dugu eta agian 5 minutu gehiago pentsatze baldin bagenun ez genuke erosiko, ezta? Orduan, PayPal horrek erreztasun hori ematen du, azkartasuna, segurtasuna baita ere alde batetikan, eta bai, guk adibidez, gutxi gora bera gure erosketen 40% PayPal zerbitzuaren bidez egiten dira, orduan ikusi dugu azkartasun hori. Eta bai, transferentziena adibidez, uzten dugu, gero kontu korrente, kredito txartela sartzeakoan edo PayPalekin arazoren bat egon baldin bada edo, gero ja internoki transferentziaren kontua pasa dezakegu, beraiek egiteko edo, baina bai, azken finean da, pentsatu interneten azkartasuna bilatzen dugula, ezta, eta atzean dagoena, azkenean interneten, egunerokotasunean azkar batean egiten dituela gauzak, eta horretarako nire ustez, PayPalek baduela agian erreztasun hori, ezta. Bai, hemendik. Guk aukera guztiak ematen dizkidegu bezeroi, eta bai nabaritu duguna da, sektore edo bezero motaren arabera modu batzuk edo beste batzuk dira nagusi, ez? Gainera, uste dute oraindik inork ez duela aipatu kontrarrenbolso delako hori, jasotzen ordaintzera, hori singluten.com dela gure dendan, elikagaietan, da erregea. Agian konfiantza gehiago ematen dio bezeroari, ez da? Seguruenik, jadabain jasotakoan. Hori da, seguruenik hor erosten duen jende asko, ez dago soituta internet bidez erosten eta orduan, PayPal ez dakit ez da zer den, kreditu sartela ez naiz fidatzen, jasotzen dudanean ordainduko dut eta listo, ez? Baina, guk ere nabaritu dugu PayPal gero eta nagusiagoa dela, gero eta gorago joaten dela, PayPal eta txartela dira 80% gure denda guztien denetara hartuta, PayPal eta txartela izango lirateke hor nagusi. Jasotzean ordainketarekin dena dela garestitzen dira azkenean bezerarentzako, eroslearentzako kostuak, ez da? Garraioa garestitzen dela, kore bai, Mikel? Bai, hor sartzezu beste garraioa kobratu berko luke, horrek kobratzeizu, eta garestiago da. Eta denda montatu duenentzat oso astuna da. Osea, nik uste e-commerce bat bezala planteatzen badezu TPV-a, txartel bidezko ordainketa eta PayPal batez ere, bi horiek. PayPal azkarrena da, garestiena baino azkarrena, eta hori nik uste bai eduki behar dela, eta txartela baita nik uste garrantzitsuena da, segurtasun handia emate-jolako erosleari. Eta gero, ordaintzearena, nik uste, jasotzeakoan ordaintzearena pixka dihoa konfiantza edo nik uste internet hain erabiltzaile ez dianak edo garai batean asko eramaten edo erabiltzen formula zan, horregatik, ez? Jasoko produktua eta gero ordainduko, ez? Nahi, eta ez ditut datuak sartu nahi ordenagailuan, eta ez? Olako, zehar asko dauzkagu, klitxea asko eta horregatik, baina nik uste e-commerce batean batez ere TPV-a eta PayPala izan behar dela, eta saiatu ekiditen beste formulak. Dena den, segurtasuna eta konfidentzaren inguruan gauza arraroak gertatzen dira, ez? Askotan, bezero batek ditzen du, eta ez naiz fidatzen txartela sartzen webgunean, telefonoz emango dizkizu txartelaren zenbakiak, ez? Ez dakit, seguru zaude hori seguruago dela, baina, tira, hori nahi badute egiten dugu eta listo, ez? Baina, percepzioa guk sorpresa asko hartu ditugu hor. Bai, izan ere, askotan, seguragoa da online ordainketa bat, txartelaren bidez, fizikoki baino. Online azkenean, beti bankuaren, normalean, finantziantitatearen plataforman burutzen da ordainketa, eta fizikoki norbaitek edo jatetxeetan, ematen duzu, eramaten dute barrura, ez dakizu zer egiten duten hor, ez? Uste dute, internet bidez uste du seguruago dela, baina jendeak ez du, badago hor, bezero batzuk, ez dutela oso argi ikusten, eta, telefonoz edo email bidez ematen dizkizute txartelaren datuak, eta, lasai geratzen badira, gu ere bai, baina...
Oso ondo, Garrik, Bitxia. lehen aipatu duzu, bezero baten kasuan edo denda baten kasuan Facebooken bere produktuak argitaratzen zituena eta sare sozialak erabiltzen zituztenak bere produktuak iragartzeko. Twitterrek ja iragarri du saltzeko botoia jartzeko asmoa daukala, inkluso implementatu du ja da kontu batzuetan, Facebook ere badirudi bide beretik joan daitekela, erosoa izan daiteke erosleentzat sare sozialen bitartez erosketak burutzea, sare sozialetik atera gabe, hori ikusten duzu praktikotasuna? Nik ez dut uste hor aldaketa ondiri dagoenik. Azken finean dana dago klik batera interneten, eta Twitterren azaltzen bada erosteko aukera bat, azken finean da beste webgunera batera joatea bezala. Ez dut ikusten hor aldaketa askori. Nik uste dut sare sozialen aportazioa dagoela rekomendazioetan, eta lagun batek ikusi du, lagun batek erosi du, eta norberak erostia. Nik neu konturatzen naiz askotan egin ditu da erosketak horrela. Norbaiti irakurri dio Twitterren, hau ez dakiz zer erosi dut, azkena uste dut izan zela wifia luzatzeko tresna bat, blogger ezagun bat irakurri nion, erosi dut tresna hau eta oso ondo wifirako, eta nik zuzenean jun eta Amazonen berdin eskatu nuen. Zan edo, rekomendazio alde horretatik badao balore handi bat hor, sare sozialetan, azken finean. Pertsonen balore hori da laguntzen digun aukeratzen, ez? Nik ere edozein tokitan erosketak iterakoan review guztiak irakurtzen ditut, ikusten dut zein gomendatu zer, ze desabantalla jarri dituen jendiak, ze abantalla, eta bar, nik konparaketa hori egiten dut. Orduan, garbi dago Facebook eta Twitterretik, hortik negozio bide asko etorri daitekela. Ez doan ikusten desberdintasun handia da bertan, erosi, beste lekuaten erosi. Arkaitz? Guztori iztadoz nago, azken finean hori da. Nik uste gaur egun erabiltzen direla sare sozialak, esan nahi dut e-commerce guztiak edo denda bat baldin badakazu online, sare sozialetan ere bazaude, ez, normalean, Facebook, Twitter eta bar. Orduan, azken finean beti produktu berri bat duzunean sare sozialean jartzen duzu, ez. Klik bakarrean izan beharrean bitan bihurtzen da, azken finean erosketa, baina, bai, nik ere berriro azkartasuna aipatuko nuke, eta azkarrago baldin badut, nik uste funtzionatuko lukeela, ez da, bai. Bueno, esaten digute ja amaitzen joan behar dugula, esaten dugu gorkak, azken galderatxoa zuek biontzat, gaurko gaietariko bat da irude inprimagailuena, Amazonek iragarri du irude bitartez egindako produktuak salgai jarri dituela, gainera kustomizatzeko eta personalizatzeko aukerarekin. Ikusten diozue iraultza ekarri alduela irude inprimaketa komertzio elektronikoari? Edozein merkatura ateratzen den edozein gauza berri oso ondo funtzionatuko du komertzio elektronikoan, seguru, ez? Eta uste dut, arrakastatxua izango da, seguru. Gainera oso arrakastatxuak dira online bidez gauza pertsonalizatuak, azkenean hor dago balioa, kasu askotan, hemen hasieran esan duzu ez, garrantzitsuena da produktua erakargarria da, gauza pertsonalizatua baldin badira, askoz erakargarriagoak dira, ez? Eta uste dute inprimaketa modu berri honek pertsonalizazio hori asko errazten duela, eta nik uste dut arrakastatxua izango dela, seguru. Bai, nik uste irude inprimagailuak ikusi beharko da zer bide daukan, baino nahi kriston revoluzioa egon daitekela iruditzen zait. Imaginatu artxibo deskargable bat eroste dudala eta etxian daukatela artikulua. Pentsa garraio guztiak endu dugu gainetik. Kriston revoluzio hon daiteke, ikusi behar da horren bidea, kostoak, zenbateko muga izango du, zer imprimatu daiten zerrez. Galdera asko daude, baino goazen abiadura... Mugituko da zerbait, seguro. Kriston revoluzio izan daiteke, bai. Oso ondo, mila esker parte hartzaile guztioi, eta mila esker zuei arretagatik.